Kaixo, ze moduz? Hola, ¿qué tal? ¿Quieres aprender a hablar euskera de una forma simple y divertida? Te dejo esta video lección para que puedas avanzar paso a paso. Basque Lingua busca ayudarte para que hables euskera como un hablante nativo. Espero que te sirva y que te guste. ¿Empezamos? Adelante. Aurrera. Ikasgai honetan zera barneratuko duzu. En esta lección vas a integrar o asimilar lo siguiente: a preguntar y a decir cómo es y cómo son ciertos objetos, quién es y cómo se llama alguien, cuántos años tiene alguien, si tienes hambre o no, y más. Aurrera, adelante, aurrera. Ikasi edo gogoratu. Ikasi edo gogoratu. Aprende o recuerda. Badakizu, badakizu, badakit, badakit. Ez dakit, ez dakit. Ulertu duzu, ulertu duzu. Bai, ulertu dut. Bai, ulertu dut. Ez dut ulertu. Ez dut ulertu. Errepikatu. Repite, errepikatu. Badakizu, badakizu. Badakit, badakit. Ez dakit, ez dakit. Ulertu duzu, ulertu duzu. Bai, ulertu dut. Bai, ulertu dut. Ez dut ulertu. Ez dut ulertu. Oso ondo, aurrera. Etxea handia da. Etxea handia da. Nolakoa da etxea? Nolakoa da etxea? Handia, handia. Handia da. Handia da. Handia da etxea. Handia da etxea. Etxea handia da. Etxea handia da. Errepikatu nirekin. Repite conmigo. Errepikatu nirekin. Nolakoa da etxea? Nolakoa da etxea? Handia. Handia. Handia da. Handia da. Handia da etxea. Handia da etxea. Etxea handia da. Etxea handia da. Oso ondo, aurrera. Leiho hau zabala da. Leiho hau zabala da. Nolakoa da leiho hau? Nolakoa da leiho hau? Zabala. Zabala. Zabala da. Zabala da. Zabala da leiho hau. Zabala da leiho hau. Leiho hau zabala da. Leiho hau zabala da. Errepikatu. Zabala. Barkatu, perdón. Nolakoa da leiho hau? Nolakoa da leiho hau? Zabala. Zabala. Zabala da. Zabala da. Zabala da leiho hau. Zabala da leiho hau. Leiho hau zabala da. Leiho hau zabala da. Aurrera. Leiho hura estua da. Leiho hura estua da. Nolakoa da leiho hura? Nolakoa da leiho hura? Errepikatu nirekin. Estua. Estua. Estua da. Estua da. Estua da leiho hura. Estua da leiho hura. Leiho hura estua da. Leiho hura estua da. Berriro, de nuevo. Errepikatu. Nolakoa da leiho hura? Nolakoa da leiho hura? Estua. Estua. Estua da. Estua da. Estua da leiho hura. Estua da leiho hura. Leiho hura estua da. Leiho hura estua da. Oso ondo, aurrera. Leiho hauek zabalak dira. Leiho hauek zabalak dira. Nolakoak dira leiho hauek? Nolakoak dira leiho hauek? Zabalak. Zabalak. Zabalak dira. Zabalak dira. Zabalak dira leiho hauek. Zabalak dira leiho hauek. Leiho hauek zabalak dira. Leiho hauek zabalak dira. Errepikatu. Nolakoak dira leiho hauek? Nolakoak dira leiho hauek? Venga, ahora sin mirar.
zabalak, zabalak, zabalak dira, zabalak dira. Zabalak dira leiho hauek, zabalak dira leiho hauek. Leiho hauek zabalak dira, leiho hauek zabalak dira. Aurrera. Leiho hauek estuak dira, leiho hauek, leiho haiek estuak dira, leiho haiek estuak dira. Nolakoak dira leiho haiek? Nolakoak dira leiho haiek? Estuak, estuak, estuak dira, estuak dira. Estuak dira leiho haiek, estuak dira leiho haiek. Leiho haiek estuak dira. Leiho haiek estuak dira. Venga, ahora repetimos sin mirar. Nolakoak dira leiho haiek? Nolakoak dira leiho haiek? Estuak, estuak, estuak dira. Estuak dira. Estuak dira leiho haiek. Estuak dira leiho haiek. Leiho haiek estuak dira. Leiho haiek estuak dira. Oso ondo, aurrera. Mutil hau eneko da. Mutil hau eneko da. Nor da mutil hau? Nor da mutil hau? Errepikatu, nor da mutil hau? Nor da mutil hau? Eta orain erantzun. Y ahora contesta. Eta orain erantzun. Orain, ahora. Erantzun, contestar. Eta orain erantzun. Nor da mutil hau? Eneko. Eneko. Eneko da. Eneko da. Eneko da mutil hau. Eneko da mutil hau. Mutil hau eneko da. Mutil hau eneko da. Oso ondo, aurrera. Neska hori leire da. Neska hori leire da. Errepikatu, neska hori leire da. Oso ondo. Nor da neska hori? Nor da neska hori? Errepikatu, nor da neska hori? Nor da neska hori? Eta orain erantzun. Eta orain erantzun. Nor da neska hori? Leire. Leire. Leire da. Leire da. Leire da neska hori. Leire da neska hori. Neska hori leire da. Neska hori leire da. Oso ondo, aurrera. Mutilura iker da. Mutilura iker da. Errepikatu, mutilura iker da. Mutilura iker da. Nor da mutilura? Nor da mutilura? Errepikatu, nor da mutilura? Nor da mutilura? Eta orain erantzun. Nor da mutilura? Iker. Iker. Iker da. Iker da. Iker da mutilura. Iker da mutilura. Mutilura iker da. Mutilura iker da. Oso ondo. Mutil hau eneko da, neska hori leire da, mutilura iker da. Errepikatu, mutil hau eneko da, neska hori leire da, mutilura iker da. Oso ondo, aurrera. Mutil honek eneko du izena. Mutil honek eneko du izena. Errepikatu, mutil honek eneko du izena. Mutil honek eneko du izena. Neska horrek leire du izena. Neska horrek leire du izena. Errepikatu. Neska horrek leire du izena. Neska horrek leire du izena. Mutilark iker du izena. Mutilark iker du izena. Errepikatu. Mutilark iker du izena. Mutilark iker du izena. Oso ondo, aurrera. Nola du izena mutil honek? Nola du izena mutil honek? Errepikatu. Nola du izena mutil honek? Nola du izena mutil honek? Eta orain erantzun. Nola du izena mutil honek? Eneko. Eneko. Eneko du izena. Eneko du izena. Eneko du izena mutil honek. Eneko du izena mutil honek. Mutil honek
eneko du izena. Mutil honek eneko du izena. Nola du izena neska horrek? Nola du izena neska horrek? Errepikatu. Nola du izena neska horrek? Nola du izena neska horrek? Eta orain erantzun. Eta orain erantzun. Nola du izena neska horrek? Leire, leire, leire du izena, leire du izena. Leire du izena neska horrek, leire du izena neska horrek. Neska horrek leire du izena, neska horrek leire du izena. Nola du izena mutilark? Nola du izena mutilark? Errepikatu. Nola du izena mutilark? Nola du izena mutilark? Eta orain erantzun. Nola du izena mutilark? Iker, Iker, Iker du izena, Iker du izena. Iker du izena mutilark, Iker du izena mutilark. Mutilark, Iker du izena, mutilark, Iker du izena. Osondo, aurrera. Eta zuk, nola duzu izena? Eta zuk, nola duzu izena? Y ahora contestas, tu nombre? Dut izena. Mikel dut izena. Gorka dut izena. Aitor dut izena. Ainhoa dut izena. Julia dut izena. Bueno, tu nombre, dut izena. Oso ondo, aurrera. Zenbat urte ditu? ¿Cuántos años tiene? Zenbat urte ditu Helenek? Zenbat urte ditu Helenek? ¿Cuántos años tiene Helene? Zenbat urte ditu Leirek? Errepikatu, zenbat urte ditu Leirek? Zenbat urte ditu Ikerrek? Zenbat urte ditu Ikerrek? Errepikatu, zenbat urte ditu Ainarak? Zenbat urte ditu Ainarak? Zenbat urte ditu Jonek? Zenbat urte ditu Jonek? Zenbat urte ditu Enekok? Zenbat urte ditu Enekok? Zenbat urte ditu Izarok? Zenbat urte ditu Izarok? Zenbat urte ditu Martinek? Zenbat urte ditu Martinek? Helenek urte bat du. Helenek urte bat du. Errepikatu. Helenek urte bat du. Helenek urte bat du. Leirek lau urte ditu. Leirek lau urte ditu. Errepikatu. Leirek lau urte ditu. Leirek lau urte ditu. Errepikatu nirekin. Ikerrek bi urte ditu. Ikerrek bi urte ditu. Ainarak zazpi urte ditu. Ainarak zazpi urte ditu. Osondo, aurrera. Zenbat urte ditu Helenek? Zenbat urte ditu Helenek? Errepikatu, zenbat urte ditu Helenek? Urte bat, urte bat. Urte bat du, urte bat du. Urte bat du Helenek, urte bat du Helenek. Helenek urte bat du. Helenek urte bat du. Osondo. Zenbat urte ditu Leirek? Errepikatu, zenbat urte ditu Leirek? Lau urte, lau urte, lau urte ditu, lau urte ditu. Lau urte ditu Leirek, lau urte ditu Leirek. Leirek lau urte ditu, Leirek lau urte ditu. Osondo. Zenbat urte ditu Ikerrek? Errepikatu, zenbat urte ditu Ikerrek? Bi urte, bi urte. Bi urte ditu, bi urte ditu, bi urte ditu Ikerrek, bi urte ditu Ikerrek. Ikerrek bi urte ditu, Ikerrek bi urte ditu. Zenbat urte ditu Ainarak? Errepikatu, zenbat urte ditu Ainarak? Zazpi urte, zazpi urte. Zazpi urte ditu, zazpi urte ditu. Zazpi urte ditu Ainarak. Zazpi urte ditu Ainarak. Ainarak zazpi urte ditu. Ainarak
7 urte ditu. Oso ondo, aurrera. Eta zuk, zenbat urte dituzu? Eta zuk, zenbat urte dituzu? ¿Cuántos años tienes? Zenbat urte dituzu? 20 urte ditut. 20 urte ditut. Tengo 20 años, por ejemplo. 20 urte ditut. 40 urte ditut. 40 urte ditut. 60 urte ditut. 60 urte ditut. Oso ondo, aurrera. Leire, gose da. Leire, gose da. Leirek patata tortilla nahi du. Leirek patata tortilla nahi du. Zer nahi du Leirek? Zer nahi du Leirek? Patata tortilla. Patata tortilla. Patata tortilla nahi du. Patata tortilla nahi du. Patata tortilla nahi du Leirek. Patata tortilla nahi du Leirek. Leirek patata tortilla nahi du. Leirek patata tortilla nahi du. Errepikatu. Zer nahi du Leirek? Zer nahi du Leirek? Patata tortilla. Patata tortilla. Patata tortilla nahi du. Patata tortilla nahi du. Patata tortilla nahi du Leirek. Patata tortilla nahi du Leirek. Leirek patata tortilla nahi du. Leirek patata tortilla nahi du. Oso ondo, aurrera. Tortilla honek tipula du. Tortilla honek tipula du. Tortilla honek ez du tipularik. Tortilla honek ez du tipularik. Errepikatu. Tortilla honek tipula du. Tortilla honek tipula du. Tortilla honek ez du tipularik. Tortilla honek ez du tipularik. Oso ondo, aurrera. Leirek patata tortilla nahi du. Leirek patata tortilla nahi du. Zer nahi du Leirek? Zer nahi du Leirek? Patata tortilla. Patata tortilla. Patata tortilla nahi du. Patata tortilla nahi du. Patata tortilla nahi du Leirek. Patata tortilla nahi du Leirek. Leirek patata tortilla nahi du. Leirek patata tortilla nahi du. Oso ondo. Iker ere gose da. Iker ere gose da. Iker ere gose da. Baina Ikerrek ez du tortillarik nahi. Baina Ikerrek ez du tortillarik nahi. Errepikatu. Baina Ikerrek ez du tortillarik nahi. Baina Ikerrek ez du tortillarik nahi. Ikerrek gazta jan nahi du. Ikerrek gazta jan nahi du. Errepikatu. Ikerrek gazta jan nahi du. Ikerrek gazta jan nahi du. Gazta honek zuloak ditu. Gazta honek zuloak ditu. Errepikatu. Gazta honek zuloak ditu. Gazta honek zuloak ditu. Gazta honek ez du zulorik. Gazta honek ez du zulorik. Errepikatu. Gazta honek ez du zulorik. Gazta honek ez du zulorik. Errepikatu nirekin. Repite conmigo. Gazta honek zuloak ditu, baina gazta honek ez du zulorik. Gazta honek zuloak ditu, baina gazta honek ez du zulorik. Berriro, gazta honek zuloak ditu, baina gazta honek ez du zulorik. Oso ondo, aurrera. Eta zu, gosetzara, eta zu, gosetzara. Bai gose naiz, bai gose naiz, ez, enaiz gose. Aquí la Z con la N, es naiz, la Z desaparece, desaparece. Enaiz, ez, enaiz gose, ez, enaiz gose. Errepikatu, errepikatu galdera, repite la pregunta, errepikatu galdera, eta zu gosetzara, eta zu gosetzara. Bai gose naiz, bai gose naiz, ez, enaiz gose, ez, enaiz gose. Oso ondo.
Ikasgai honetan, zera barneratu duzu. En esta lección has asimilado lo siguiente. A preguntar y decir cómo es y cómo son ciertos objetos, quién es y cómo se llama alguien, cuántos años tiene alguien, si tienes hambre o no, y más cosas. Ya hemos llegado al final de la lección. ¿Te ha gustado? Espero que sí. Si es así, suscríbete al canal de Basque Lingua y así no te vas a perder el próximo vídeo y seguirás aprendiendo. Eskerrik asko, gracias, eta ondo izan, que te vaya bien. Laster arte.